hemendik egun gutxitara goaz herriko 13-14 pertsona Lampedusara. Abuztuaren 22an goaz eta abuztuaren 31an bueltatuko gara. Azkenean, apirilaren 18an hemen justo puntu honetan egin zen elkarretaratzean eta ekimenean esan genuen bezala, mundu mailan badaude arazo batzuk, arazo horiek immigrazio uholde handi bat sortzen ari dute, eta pixkat Lampedusara goaz, Lampedusa badelako arazo horren erakusgarri edo leku simbolikoa. Printzipioz goaz ikustera bertan ze egoera ematen nahi dien, egoera oso konplexua da, ez da immigrazioarena bakarrik. Munduan momentu honetan dauden arazo asko elkartzen dira, eta hori ikustea goaz, pixka bat, nolabait, prestatuta ere ez ezaguna edo ez dakiguna jasotzeko. Hori da asmoa. Zeintzu goazen, Bueno, 14 lagun horietatikan oso jende anitza dago, sortzaile pila bat daude, bai antzerki arlotikan, margolariak, musikariak, eta baita ere aktivista pixka bat sozialak, ez? Mugimendu desberdinetako jendea. Mikel Azulok hasieratikan beti izan du gai hauek oso barruan sartu. Eta urtero eta urtean zehar ere nahi izan dugu aniztasunaren eta beste herrialdeko herriekin, hemen bizi diren herriekin hartu eman zuzena edukitzen. 14 horiek duten filosofia da sormenari, irudimenari eta sentipenari pixka bat, formazio bat o forma bat ematea. Horretaragoaz area, han sentitzera, ikustera eta gero onera ekartzea filosofia horrekin herrira ekartzea bai mezua edo gukan sentitzen duguna eta ikusten duguna. Gure areagoa zen ideakin ez daukagu idea finkatu bat. Goaz, lehen esan duten bezala oso begi zabalakin, oso belarriak, oso garbi-garbiakin eta intentzio guztiarekin han elkartasuna adieraztea, baina baita ere injustizio hori salaketa egitera gizakiak eta herriei nola jartzen zaizkion harresiak. Eta gure horretiken lema da, gu eskatzen dugu, herriaren nortasuna dago oso lotuta harresiaren gabeko lurraldearekin. Eta horretarako praktikoki ere asmoa daukagu harresirik gabe.eus webgunean ahalik eta informazio guztia jartzea, han gauden bitartean handik bidaliko dugu bai argazkiak, kronikatxoak, han egiten duguna, ikusten duguna, ikasten duguna, eta gero ere bueltatzen geanean ateatzen ditugun ondorioak, zen hori izango da segurazki proiektu honen puntu garrantzitsuena edo ateatzen ditugun ondorioak eta saretze horretatik lortzen duguna herritarrei erakustea eta horretara animatzen zaituztegu guztiei jarraipena egitera, gure bidearen jarraipena egitera. Gero oso punto guretzako garrantzi handia duena da gure kontzeptua, sentsibilizazio kontzeptua nahi dugu pixka bat hausnarketa bat egin eta zeurune taldeak erean bertan ere egunero geure hausnarketak egingo ditugu. Guretzako sentsibilizazioa da niretzako gintzat kontzientzi bat sortzea. Ez da sentsibilizazioa bestearekiko jasatzen nahi diren injustiziak, baizik eta oso barneratzea hori ez dela justizia, ez dela karitatea. Denok gure onduan bat ema baldin badauko gozea daukala emango digu jatea, baina gozea eukitze hori nahi dugu salatu. Ez du gozea dauka zehozeatikan. Area jundiren jendeak bere herrietatikan, bere kultura zainetatiken atera egin berri izan dute. Eta gure helburu nagusia da
hori konstienteki salatzea eta elkartasuna, benetako elkartasuna adieraztea. Ba, eta asistentzialismoa alde batera utzi eta ez, orain dagoen modan edo dagoen giza eskubideen inguruko diskurso buenistak alde batera utzi eta erroetan dauden arrazoiak ezagutu eta horiek salatu eta hori aldatzen saiatu gure Binetek aipatu duen bezala gainera, giza eskubidearen lege hori edo karta magna deitzen zaion horri, ez, berez zer gutxi oinarrituta dagoen lurrarekin, ez? Zeren hori idatziko balukete Lampedusan adibidez, o Melillan edo kalen dauden etorkin horiek idatziko balukete ze desberdina izango litzake.